Gertrudis sorgina. Gertrudis sorgina basoan bizi zen, etxe beltz batean. Etxe hura bai kanpotik bai barrutik erabat beltza zen. Alfonbrak beltzak ziren, aulkiak beltzak, ohea beltza, bere izara eta manta beltzekin. Etxeko komuna ere beltza zen. Gertrudis Jeremias katuarekin bizi zen etxe beltza hartan. Eta katua ere beltza zen. Ai, eta honela hasi ziren arazoak. Jeremias besaulki batean etzaten zenean, begiak zabalik baldin bazituen, Gertrudisek ikusten zuen, begiak ikusten zizkion behintzat. Baina Jeremias besaulki batean etzaten zenean, begiak itxi eta lo hartzen baldin bazuen, orduan Gertrudisek ez zuen inolaz ere ikusten. Eta, konturatu gabe, bere gainean esertzen zen. Jeremias alfombra gainean etzaten zenean, begiak zabalik baldin bazituen, Gertrudisek ikusten zuen, begiak ikusten zizkion behintzat. Baina Jeremias lurrean etzaten zenean, begiak itxi eta lo hartzen baldin bazuen, Gertrudisek ez zuen inolaz ere ikusten. Eta raus, estropezu egiten zuen. Behin, sakulako muturreko hartu zuen Gertrudis gajoak eta zerbait egin beharra zeukala erabaki zuen. Hala, hartu zuen makilatxo magikoa, astindu zuen airean eta zagere, megere, kirun, karun, pek, hitz magikoak esan zituen. Istante batera, Jeremias etzen katu beltz bat, orain berde azen katua eta distiratsua. Handik aurrera, aulkian lo egiten zuenean, Gertrudisek primeran ikusten zuen katua. Lurrean lo egiten zuenean, Gertrudisek primeran ikusten zuen katua. Eta ohean lo egiten zuenean ere, primeran ikusten zuen. Baina Jeremiasek debekatuta zeukan ohean lo egitea. Eta ohean lotan aurkitu zuen batean, Gertrudisek hartu katua atera etxetik eta belarretan utzi zuen. Baina gura arazoa, Jeremias belarretan etzanda zegoenean, Gertrudisek ezin zuen ikusi, ezta katuak begiak zabalik zituenean ere. Egun batean, Gertrudis lorateigira korrika eta presaka atera zen batean, egin zuen estropezu Jeremias katuarekin, eman zituen 3 txiribuelta eta braus arantzaz betetako arrozategi batera erori zen. Zutan jarri zen Gertrudis, bere honetik aterata. Atera zuen makilatxo magikoa, astindu zuen 5 aldiz eta zagere, megere, kirun, karun, pek, hitz magikoak errepikatu zituen. Istante batera, Jeremias katuak burua gorri, gorputza hori, buztana arrosa, bibotea urdin eta 4 hankak more zituen. Baina begiak berdeak ziren artean. Orduan, Gertrudisek ondo ikusten zuen Jeremias, bai aulkian eserita zegoenean, bai alfombran etzanda zegoenean, bai belarretan irristatzen zenean, baita zuhaitz altuenetako azken adarreraino igotzen zenean ere. Izan ere, Jeremias zuhaitz altueneko azken adarreraino igotzen, lotxatuta, antxe eskutatzeko asmotan. Barregarri ikusten zuen bere burua. Haiene, txoriek ere iseka egiten zioten, eta Jeremias oso zoritxarreko sentitzen zen, zuhaitzaren puntan eman zuen gau osoa eta egun osoa. Biharamunean ere, zuhaitzean jarraitzen zuen. Gertrudis kezkatzen hasita zegoen, gero eta kezkatuago. Haiek zalantzak, maite zuen Jeremias eta katuain zoritxarreko ikusteak morrua ematen zion. Orduan, ideia zoragarri bat izan zuen sorginak. Bere makilatxo magiko astindu, zagere, megere, kirun, karun, pek, esan, eta katu beltz bihurtu zuen berriro Jeremias, eta pozze zurrumbaka jaitsi zen zuaitzetik katua. Geroxeago, Gertrudis sorginak
makilatxoa astindu zuen behin eta berriro eta berriro eta berriro bere hitz magikoak esanez. Istante batera, etxe beltza, etxe hori bihurtu zen, bai, etxe beltzura, etxe horia zen orain, bere teilatu gorriarekin eta ate gorriarekin. Aulkiak zuriak ziren, eta koginak gorriak eta zuriak, alfombra berdea zen, arrosa koloreko loreak zituena. Oea urdina zen izara zuriekin eta manta arrosekin. Komuna zuria, distiratsua. Geroztik, Jeremias katua edonon ikusten zuen Gertrudis sorginak. Eta zegere megere kirunkarun peka, Jeremias katua sorginari miauka.